Kirgizistan, badakitzuen nun dauen, ni neube mapan behiratu behar izan dute, ez pentsau. Ander Iturbe Antzolarra han izan da, udako oporraldixa baliatuta, bere lagun batekin. Ander, arratsalde hon. Arratsalde hon, bai. Zuepe mapan behiratu behar izan zein, o ez? Bai, pixka bai, lehenengo, okurriu jakunian zonalde hortara jutia, ez geunkan bate garbi zer herrialdetara junt, ze isa zan danak ezautu bestitxu ditzen askotan, ez? Baina, gero bibilinean behitzen pixkat bai bea eta bai ingurukoen herrialdien karakteristikak, eta gero horren arabera berak ginoan Kirgizistanea jutia, bea izen zarako geixen konbentzio oskuna. Ginoan batez bezan bilatzia leku bat pixkat desberdina, edo turista aldetik masifikazio handirik ez zeukan herrialde bat bilatzia, eta hola, zuertau jakun, zonalde hori okurru jakun, beste munduko ideia barik edo beste munduko prioridade barik, esan gure buruan zeuan leku bat berez, eta momentuan bertan okurriutako hortik irten zen ideia. Eta, zelako esperientzia izan da? Oso ona, asko guztau jate herrialdia, bai leku eta paisaje aldetik oso leku politxa da, eta gero bertako jendia eta azkenian turista kopuru askoz limitago bat dagoen herrialde bat izetera, jentian harrera zurekiko eta askoz oso gertuko bat oso irekisa izeten da, eta asko harritxu edo asko kuriose hau nahi izeten da, kanpotik etortzen den jentiakin. Konexioak eta zera dauz? Gu jonginan Kirgizistanea juteko hegazkinez juteko aukera printzipal dana pasatzen dira Istanbuletik, Turkiatik. Beste aukera mato beste bat zeuan Dubaitik eta baina gehixenak Istanbuletik. Orduan guk inginoan ezen zen aprobetxau eta juterakoan Istanbulen bertan gelditzu 3 egun, Istanbul bera bizitzatzeko, eta gero ja Istanbuletik hegazkin zuzena gaunkan zehara. Kirgizistanea, Bishkekera dela Kirgizistaneko hiriburua. Eta geroan, lagun batekin fasara hemendik, Antzolatik, baina taldean ibili zaian. Bai, talde gaur egun egisa bastante enpresa daela moto hontako viajeak organizatzea itxuenak, eta da, azkenian, ez da viaje organizau lehengo estiloko bat igual dana hemendik irtezazala talde bat, buelua, etc. Da gehixao, talde honen oinarrixak edo funtzionatzeko eria da, itxen da kedada bat, kasu honetan Kirgizistaneko hiriburuko Bishkekeko hotel konkretu baten egun baten, atzalde inguruan, eta eurak organizatzen dira urrengo egun kopurua bez, segun bidaia desberdina. Gure kasuan, 11 eguneko plan bat zan, interneten bertan ikusten kena detaile danetan zein den plana, zein bidan eta hori dana. Eta orduan izeten da bertan gelditzeza, hiriburuko hotel hortan atzaldian, eta erauk dauke organizauta, nun loin bidan urrengo egundanetan, eta ze ekintza ingo dian. Eta azkenian dia taldea, kasu honetan enpresa bat da, estatukal mailan lan itzen da dena, orduan kasu honetan estatu espainoleko enpresia, orduan taldiak dia minimo 5 pertsona eta maksimo 15, eta danak estatu espainoleko leku ezberdintateko jentia, eta dano juntatzen gaan hotelian iluntzian, eta hor momentuan ezautzen ga, kasuetan gu bi junginan ezaguna, bi lagun, beste asko bakarrik jente gehizena bakarrik jundakoa zan, eta gero 11 egun horrek konpartitzozu dana, bidei dana, lekuak eta ekintzak eta abar, talde horrekin, eta gero ja, han bertan, hiriburuan bertan, berriz Bishkeken bertan, despeditzeza, eta zela jun araia zeure kontu da. Hegazkina hartzea eta hori dana zure harturia da. Esan duzu moduan, Bishkeketik, hiriburutik abiatu duzue viajea. Zelakoa da hiriburua? Bishkek da bastante, isa 2 milioi biztanle inguru dauzka, eta da bastante hiriburu estensua zabalera aldetik, eraikinak batzuk bai da piskat altua, baina en general bastante bajuak dira, orduan bastante estensua da. Eta gero dauka bizitatzeko beste munduko ezer ez dauka, baina bai da bastante kurioso, ze azkenian da Sovietar Batasunan barruan egondako herrialde bat, gero banatu zana 1981an, eta gero orduan dauka jatorri hortako oinarri asko, hau da Leninen eraikuntzak,
Leninen estatuak, beste Sovietar Batasuneko eraikuntza tipiko asko, bloke eraikuntza, etxebizitza bloke Sovietar horretako asko, eta gero beste alde batetik baitza, Txinakin mugan egotea, Txinaren jatorri eragin asko dauka, gentian rasgoak erape oso asiatikoak dira, nahiz eta berez Sovietar Batasunekoa izen, nahiko asiatiko rasgoa dauzke, eta irixak horixe dauka, beste alde batetik, erlijio aldetik musulmana da, 90% musulmana da, nahiz eta izen oso praktikantia, orduan badauzkasun mezkitak bizitatzeko, beste alde batetik Leninen da estatuak, eta lehengo Sovietar Batasuneko jatorri horretako hainbat eraikuntza. Nahasketa bitxi hori, azken baten. Eta batetik bestera mobiltzeko eta furgonetan ibili zai. Bai, hori, taldiakin, enpresiak berak zeukan kontratatuta 2 furgoneta, ginen 13 pertsona ginen gure kasuan taldean, eta 2 furgoneta zetzen kontratatuta, txoferrakin, bertako txofer eta bertako gia lokal batekin, eta eurekin egon ginen 11 egunak egundanak bidaiatzen, ze egunero, praktikamente egunero, kenduta gaba, leku baten inginutzen 2 gaba, eta beste danetan gaba bakarren ginoan, da denporadan, ordan, furgoneta ordu asko dira, ze errepidiak ez dira egokixenak, orduan nahiko modu motelian juteza, baina, lekua, zoiatzen errepidia, leku oso berezisa dira ikusteko, orduan nahiko interesgarri zitzen da. Eta gabak aipatu jozu, jurtetan, pasatu jozu batzutan mentzat. Bai, hiriburuko hoteleko gabak kenduta, beste dana jurtetan inditzu. Jurtak dira azkenean hango eraikuntza tipiko batzu, dia kanpin handi moduko olako batzu, borobilak, eta azkenean bertan, segun lekua, pertsona kopuru desberdina sartzezian, 3, 4, 5 pertsonako jurtak zian gehienak, eta bertan baina kanpinan barruen zeukasun ohe oso bat, egurrezko ohe bat koltsoiakin eta denakin, eta egurrezko kalefaktorio bat berotzeko, ze gaba gehienak 3.000 metrotik gora dituz, herrialdea oso altua da zonalde gehienetan, eta ordan gabetan bastante temperatura freskoak eduki ditu. Ekintza berezi batzuk bato beste be bai? Bai, puskatola berezi izenak inditzunak izen dira arranuakin eiza erakustaldi bat, erotorri zan gizon bat eta bere semia eura dedikatzen dian arranuakin eizan itxera, gure kasuan guri erakusteko bakarrik erakustalditxo bat zeben, azkenean eurek zeuken animali, baina ja hildako animali batekin zela soltatzen daben arranua eta hainbat metrotatik juten den bila eta zela harrapatzen daben lurrian dagon animalisa. Eta gero beste ekintza eta oso divertigarri izen zen, eta guretako oso zea izen zen, zaldixan ibiltzia bertan, bertako zaldi batzutan, 3 ordu inguruko trekin bat itxia mendixetan ziar, sekulako paraje derretan, eta gero hartaz aparte, lakutan, barkutan ibili gabe bai, batez beholako 3.600 metroan dagoen lakutxo baten barkuan inginuan ruta bat, bertako glaziarrak eta ikusixaz, eta oso ekintza interesgarriak zen zian bai. Hori da Isikul lakua edo beste bada? Hori izan Txatirkulen barkuko bizitia. Isikul da dagon lakuik handixena, dala mundu mailan 2. mendiko laku handixena, Titikaka eta gero, eta aura gaina gazixa da, eta ordan aura ez dagoen temperatura, ez dagoen altura, ez dagoen goixan, ez dagoen besteko alturan, eta hon bai biltzen da barku gehiago, baina bai arrantzarako eta ebaterako. Beste lakua da oso txiki bat, eta darena 10 barkutxo txiki, bertako bertan inguruan bizitzen pertsonek manejatzen dituenak, eta horretako baten ibili ginen barko hortan. Diru fisikoa erabili oso Ander, hango monetia zein ja, adibidez? Bai, han tarjetakin ordaintzeko aukeria hiriburuan leku batzutan eta bai, hotel edo restaurante egonetan bai, bestela diru fisikoan erabilieran biderra dago, eta bertan dauke kirgi izeneko diru bat, dela euren diru propioa. Orduan guk erabili duen sistemia da geure txartelakin han bertan ateratzia dirua. Formatu honetan bidaiatu zuen lehenengo aldixa? Ez, bigarrena. Enpresa desberdin batekin, baina iaz Vietnamen baitxa erabili ginoan lehenengo aldiz formatu hau. 3. bat egongo da? Ba, nik uste dut, ondikan ez daukat ezer organizauta, ez daukat ezer pentsauta,
Hondekan azkenean aurtengo urtea bukatuko da, eta gero horrengo urtean pentsauko, baina oporrak beste ez dialako duten. Baina nik uste bai ez formatua niri oso erakarrisa bentsatzen jat, eta asko guztogat bat ez be, leku pixkat berezi xauak bizitatzeko, zeure kontura, zeu bakarre junda, logistikoki edo organizatze aldera arazo gehiago emon alditxuen herrialdia bizitzatzerako. Oso ondo, Ander, mila esker guri batiak zabaltziatik. Bale, ez horretik. Zigarra asko zuei.